Urkullu jauna, badaude batetik letra larriz idatzitako legeak eta badaude bestetik paperean geratzen direnak. Tamalez, berdintasunerako legean jasotako arauak eta neurriak betetze borondate kontua izaten ari da. Lege batena, baino gomendio sorta batenantz handiago du. Erakunde publikoen barneantolaketan eta koordinazio guneen sorreran aurrera pausoak eman direla ukatu gabe legean aurreikusitako neurri gehienak paperean soilik daude oraindik. Aurrera pausoak eman badira, eragileen borondateagatik eta sentsibilitateagatik izan da, ez legeak provokatuta. Jaurlaritza ez da ezer egin ari legea gauza dadin. Legeak aldaketarako potentzial handiko elementuak proposatzen ditu. Politika publikoak egiterakoan genero eragina ebaluatzeko azterketak egiteko betebeharrak kasu. Hau da, edozein politika publiko egin aurretik politika zehatz horrek emakumeen eta gizonen bizitzen gain izango lukeen eragina aztertu beharko litzateke eta behar izan ez gero neurri zuzentzaileak ezarri. Potentzial handiko neurria, baina 10 urteren ondoren garatzeke dagoena. Erakunde publikoak ez ezik hedabideak eta publizitatea ere interpelatzen ditu berdintasunerako legeak, baina gehienek horietako asko balio eta estereotipo sexisten abia izaten jarraitzen dute legeari bizkarra emanda. Baina, Urkullu jauna, gure ustez larriena da Euskal Irrati Telebista publikoa behar lukeenak ez dituela irizpide hauek jarraitzen. Legearen ahulezia nabarmena da esparru honetan. Hedabideak eta publizitateak ez dira interpelatuta sentitzen, baina Jaurlaritzak interpelatzen alditu. Erabakigune eta boteregunei dagokionez, emakumeen eta gizonen parte hartzea parekidea behar duela izan jasotzen du berdintasunerako legea. Emakumeek, baina erabakigune nagusietatik baztertuta jarraitzen dute. Apartheid egoera da araua eta parekidetasuna salbuespena. Emaitza, betiko moduan, emakumeek galtzen jarraitzen dute. Lanaren banaketa desorekatuta sufritzen, lan merkatuan bigarren mailako enplegatu eta etxeko zaintzaile nagusi. Paradoxikoa dirudiarren, emakumeek bizitzaren eta ongizatearen arduradun nagusiak ez dute bizitzaz eta ongizatez gozatzeko eskubiderik. Berdintasunerako legea, Urkullu jauna, ez da tresna eraginkorra izaten ari. Batez ere, legea gauzatzeko borondate politikoa falta delako. Urtetan gerorako, biharko utzi da eginkizun hau. Baina biharko iritsi da, eta biharko orain da, Urkullu jauna.